netzako kooperatiban anitean gauzaik importantena o balore bat bada pertsonak ez dakit erdigunean dan edo pertsonak baloratzen diela, ez pertsonen lana, gure arteko harremana eta gero pertsona bakoitzak ematea dakana kooperatiban kasu honetan, ez? Gure kasuan ikastolan. Orduan ez gara, langileak gara, langile baino zerbait gehiago gara, eta ematen dugun hori eta gero jasotzen duguna bai kooperatibatik. Bai, netzako galdera pixka zaila da, baina nahiko gizarte aldakor krisian dagoen gizarte baten gaude, ez? Orduan, zaila egiten zaite galderai erantzutea, baina esango nuke ez dakit gazteen eta hori nahi gara hontaz hitz egiten, ez gazteen beharra o beharrei erantzuten dien kooperatiba bat izatea. Eta gazteen beharrak zeintzuk dien, hori nahi gara hortaz hitz egiten da saiatuko gara ikusten ze behar ditugun da ze behar edukiko ditugun hemendik aurrera. Esango nuke malgutasuna izan behar dela o izango dela gauko bat. Eta, pixkat jarraitzean ikuste kooperatiben balioiek sustatzen eta lantzen egunerokotasunean.